ateratako dirua erabiliko da gure zentruan egiten dugun birgaitze prozesua edo errehabilitazioa finantzatu ahal izateko. Halako gaixotasun bat pairatzen duen pertsona bat ikusten dugunean, hortako askok agian lastima, errukia, pena sentitu dezakegu. Benetan ezaututa eta barrura begiratuta, ez kanpoko begiratuta begiratuta baizik eta barrura begiratzen dugunean sekulako pertsonak ikusten ditu. 1984 urtean sortu zen Gipuzkoako Esklerosi Anizkoitza elkartea. Sortu zuten beraien kaltetuen senideek azkenian pixka bat erantzun bat emateko gaixotasun ez ezagun horri. Elkartean daude 350 bat bazkide. Bihar dute errehabilitazio bat bere bizitzan guztian zehar. Horrela beraien autonomia alden modu hobenian luzatzen juteko. Logopedia, psikologia eta neuropsikologia, fisioterapia eta terapia okupazionala. Egite ditugun ekitaldiak dia taller desberdinak, adibidez inauteritako tailerrak, edota Santo Tomasak ospatzen ditu, gabonak ere, finantzazioa lortu ahal izateko, egite ditugu hainbat kanpaina. Pirritx eta Porrotxek eta Marimototxek beti kolaboratzen dute gurekin urteroko ekintza honetan. Guzti zaitez kanpaina, eta ere lortzen dugun dirua kamisetak saltzearekin eta merchandising produktu guztia saltzearekin. Hau guztia egiten dugu batez ere, Esklerosi Anizkoitza jasaten dutenen bizikalitatea hobetzeko eta bide batez ere gizartea sentsibilizatu ahal izateko.